Nire lana zakurrak eztea eta jabeak entrenatzea da. Ni zakur hezitzailea naiz. Gaur, Xixario Milanek benetan kasu aldrebesa du abaltzisketan. Egun batian abadiniora joan ginen, da hango txakurtegian txuri ikusi gendun. Oaxe bai potxola da. Baina etxeak harrita ez digu batek kaso ikiten. Gorra dela ere pentsatu deu. Ez dakit, akaso akatu inbierko du. Abadino, proba bat egingo dut. Atletik! Argi dago, bizkaitarra da, hortxe koska. Bizkaieraz hitz egin da bakarrik obeditzen du. Zuri, erduna, esarri, altza. Emostazu eskutxue. Zinizteare. Nik uste takatzi izango dela honena. Egon. Azken proba bat egingo dut. Zuri. Importantena da, taldeburua liderra zein den garbi ustea. Eta bizkaitar batek oso zakurro ona bada ere, sekula eluke onartuko gipuzkoar bat bere taldeburu izatea. Orduan, ez dago, erremeioik, akatu inberko dugu. Eta ezin diogu gipuzkera zeakutsi? Hori ezinezkoa da. Bilbotar batek sekula onartuko luke Donostia politagoa dela. Berdin. Konponbide bat egon daitekela uste dut elkar ondo ulertzeko. Euskaltzaindia. Ea, zuri jarri arreta. Tezeta, C ahoskatzen da. Eta isa, xarmant ulertu duzu. Hau bai dela ezinezkoa, Xixario, Hogei urte euskaltzaindian eta ez dago batua bizkaitar baten kaskesurran sartzeko modurik. Akatu ingo dugu, ez?